dizu, egin zintuzten aipatu. Esan zizuten profesionalek ezin dutela parte hartu. Etxerik etxeko plakantuan kantari ibili gara. Turtziozeko eskolako etorri gara bertara. Gona luzea denok daukate, nik bakarrik eskatzen dut. Bihotzarekin kartera ireki eta emon txanpon batzuk. Eskatutako dena emon da, aizuzenako pasada. Eskerrik asko gure laguna, berriro etorriko gara. Etxerik etxeko plakantuan kantari